gatoz. Bai. Miluz egin tita baten eta, ba... Festatik gatoz eta festara joan nahi dugu berriz ere. San Tomas eguneko entzun. Ze eguna, Segun. Urteko egunik ederrenetako bat zalantzabarik. Bai, eta gero, datorrena, gainera bez, ze hona izaten da. Txarra, Bai, ondo. Entzun, txistorri edo txorizue? Ni txistorra, aukeran. Txistorra aukeran. Bai, zuk? Nik dana, bai, txistorra aukeran, bai, ondo. Aukeran, nahiago, gure lehiakideak! Xolomo, txistorra, ondo! Gerekia, bau! Jon Asier, Ainiz eta Lehen, usuetan dikere, etorri, Bueno, Jon Asier, ze moduz? Ondo. Ondo, San Tomas egunetik ibili barik, miluzera txintxo etorteko. Bueno, ni mixar. Bueno, erize? Santa Masa. Bai, eta sekulako giru goten da, Jon. Askotan ibiletako ukara gaue bertatik. Ia ikusten gara, norduen bizar. Ze moduz, Asier? Ondo. Bueno, esan didate arrakastarekin ezin duzuela ja kaletik ibili. Hala, ba. Bueno, ez dakizelan eramaten dan hori. Bueno, ondo, almestek ez gaitu egatzen. Jon Asier, bueno, esango dugu, errekor guztiak apurtzen. 15. saioa. 15 saioa. Gure mutilentzat. Ondo gizenduta, hemen bitxerria hauek. Bai, oso zaila da hori, 2.525 euro euren markagailuan, eta gaur behindartxu Sakuruko bidean kokatuta, ez da? Bai, askotan hurbil geratu gara, eta ia lortzen dugu, hau pastuek, ongi etorri. Bi luzen, Ainiz eta Helene gurean 3. ongi etorri bikote, zer moduz? Ondo. Ainize, Bilbotarrazu, San Tomas festa hona egoten da bertan, Bai. Baina miluzen ere ez gaude gaizki. Bai, gero urtengo naz. Ados, hemen lanak ondo bukatu. Momentu zabizarete, esan bezala 3. saioa, 175 euro pilatu ditugu. Helene, zeaz, no? Dirutxo horrekin daukagunarekin zer egingo genuke? Ba, daukagunakin igual afaritxon bat, edo bion artean, bai. Ados, bion artean, Bale? Bueno, daukagunarekin bion artean, eta gero jo. Gainontzean, gogorarazio horixe, arkitektura ikasleak, Ainize denbora librean joten da gimnasiora. Bueno, esan zenuen. Jarraitzen dugu? Bai, bueno. Esan nuen. Apuntatuta jarraitzen. Apuntatuta jarraitzen dugu ez da gutxi. Helene, zuk denbora librean, gantxilloa! Bai, eta guain hasi naiz baita puntukin, Baita ere? Bai. Beste mundu bat hori, Bai. Ados, bazorte hon. Gantxilloarekin eta miluzen merezi gira. Itxaron, erronka etzago jarriko? 5. saioan aurkezlearen zatu pari bat. Fandatxo bat, Bai, gantzilloarekin edo. Bueno, 5. Hori da. Venga, vamos. Animo biko de zorte hon. Eskerrik asko. Uxuetan dik, azamoduz, ongi etorri. Eskerrik Bueno, uxuen ondi zatozi, Irinetik. Txantreatik. Ondo. Uxue, bestak beste, bueno, berrian irakurtzen zaitugu kastetaria. Ez lotxatu, asko irakurtzen zaitzut. Bai, bestak beste, liburuei buruz eta idazten du. Uxue, kronikak eta... Bai, kulturan batez ere. Bai, kulturan eta biltzen zara, eta gero guk gure lanerako erabiltzen dugu bai zuen lana. Animatu zarete, etorri zarete? Animatu gara, aspaldi genuelako buruan, aritu gara lehenago komentatzen, aurreko miluzen hau datuela, zenbat urte izan zen, bai? Ama asko? Orduan aurren edizio hortan edo aurrentzako saio horietara etortzeko zorian izan ginen, azkenean, Ginen etorri eta ja tokatzen zen. Zuen barneko aurrak eskatzen zuen, ez da? Hori. Ez dakit, igual sumatuko zaigu barneko aurra hemen. Ja, oso kanpoan ere, ez da? Endika betiko lagunek zari, Hori da, txiki-txikitatik, horrexegatik, betidanik etorri nahi izan dugu elkarrekin, eta... Irakasle zabiltz. Bai, irakaslea naiz, Euskal irakaslea, Lizarran, Oso Lizarrako ondo. institutuan. Ondo, ikasle dana begire. Horrek presioa sortzen du edo? Etxeko lana hori bidaliko diet. Ona, etxeko lana miluza ikustea, hori beti, Beti. Oso ondo, bikote sorte non ongietarri. Eskerrik asko. Eta ikasleak aipatuta. Elizondotik, lanbide heziketako ikasleak hau bazuek, ongietarri! Bikain! Eta esan dugu, San Tomaseko txerria ondo gintzen duta, gure zaku ere bai, Erne, gaur, jokoan ditugu, 62.800 euro! Zierra, hau! Egietxo. Gaur banatzen badu, eta eurekin tratu egingo dugu, Euskal Herri osaren aurrian hemen ez da bazpilokorik. Gaur banatzen badu, hortik zatitxu bet, geuretzat eta eskuz etxera ja. Parandara. Bale, danok. Bale, oso ondo. Jon Asier. Ez dute bai ez horik izan, Jon Asier, hasiko gara? Arrastoak pilatzen, leheneko tabla, leheneko arrastoa, badakizu erreboteak daude, adidanok, euskalduna izan daiteke. Herria. Aktorea. Mendia. Adibidez. Zurrunbilo itxura du maiz. Itxurarekin lotuta. Pastela. Pastela?
Carolina. Paso. Uxue bendika. Siri. Batzuk gertu, jateko egin. Gorrituta moztuta bizi da. Tomatia. Chorizoa. Uxue bendika. Hori bai! Venga! Iepa! Lauro puntu, Uxue bendika. Lehenbiziko puntuak irabazita. Beto ditzela. Oso ondo. Bueno, Ainiz eta Helene hor, Carolina da bestik paso. Oso goxoa, Carolina Pastela, Bilbon. Bueno, neskak, bigarren taulan, lehenengo arrastoa. Zeuk erantzuten hasi, eta goma usaina dago hemen, ez da? Goma usaina. Ikasgela. Errepidea. Kotxia. Peru izan zen lehena. Arrasto oso ona dago. Erreferentzia harrapatu behar da, baina. Belen edo Gabonetako. Aiotza edo. Uxue bendika. Paso. Abarka. Asierrek, erreferentzia. Venga! Peru Abarka! Lauro gehiagar puntu, Jon Asier zuentzat. Oso ondo. Oso ondo. Gomazkoak, larruzkoak? Larruzkuek. Bai. Gero gomazkuek euri askota dagoenien, baina larruzkuek. Zuk zer? Nik batzutan abarkak ere ez, Ez da, baina batzen bestaro zue, bai, bueno, baguzen, bagu. Baina kompromezu hartuta, ez da? Euskal Herria daitxik abarka zantzi, bazantzi. Vale, Uxue bendika, 3. taulan lehenengo arrastoa. Marrazki bizidunetan maiz ikusi dugu? Doraemon. Adibidez. Pertsonaia. Paso. Carolina? Uxue bendika, egun hauetan guztiona otan dago. Olentzero. Gabona. Galtzagorria. Gaur bertan, txukundu du kurrikuluma. Txerria. Hau da, hau. Oso, Oso fin. Beste 80 puntu, Uxue bendika zuentzat. Marka gailua pixkanaka egiten zen. Bueno, Ainiz Helene, zuek puntutxo batzuk behar dituzue. Oraintxe aukera hortarako, imintzio batzuk, Jon Asier hartu lekua. Ainiz Helene bestaldean zuek erne. Lehenbiziko puntu batzuk behar dituguta, noski. Puntutxo batzuk, ea lortze ditugun. Debora. Banatu ondo lanak, eta hasi. Morsilla. Ez, Gorrie. Gorria. Txistorra. ez, Chorizoa. ez. Borobila. Baion, Hartu. Zagarra. Jateko ez ez. da sagarra. Zer da? Jateko da, bai. Gorria. zagarra ez da ibero. Ainize, Bola. venga, Zagarra karamelua. Ez? Bigarna. Bonboia. Bigarna. Gazkine. Papelezko gazkine. Oso ondo. Elkarlanean orain. Ordenagailue. Jefia da langilea. Bai, oso Zer? ondo. Kaleratua izatea. Kaleratu oso Oso ondo. ondo. Venga, bat falta. Bazen, Jon. Errezena. Borobila. Bai, Gorria. Bai. vale? Mozteko. Vale. Borobil, gorria, mosteko. Jateko Janaria. bai. Bai. Zer da? Gereizak. Ez. Bomboia. Ez? Venga, errezau, errezau. Tomatea. Bai. Oso ondo. Bai, hartu lekue. Kosta zaiguta. Bai. Jonek ere esan du, hau oso erraza da segituan asmatuko dute. Eta esfortzu gutxi imintzioka, baina ondo. Oso ondo, inor kaleratu barik. 60 punto posuek. Hasi gara, ba? Lehenbiziko puntutxo batzuk irabazita, Ainiz Helene beste konfiantza batekin orain, ez da? Bai, bueno, pixkanaka. Bai, pixkanaka, bueno, hartu lekua, imintzioka orain, Uxue bendika bestaldean. Txantrea rock, bota proposamenak lasai, Gure laguntzeko gaudeta. Debora. Ainiz Helene pentsakor. Hasi lanean. Telebistan. Kajoietik atera, labea. Labean sartu. Mikrogina. Bi, egosi, labea. Labearekin... Labearekin, Badu txerria, zerikusia. txerrikumea. Ez. Ai. Xuria. Bigarrena. Ui, zakit. Jateko, Jatekoa. bai. Bai. Odolkia. Ez da odolkia. Utz egiten du.
Animalia bat da hori, elefante bat da, Axuri, akerra, ontza, zezena, txala, Zer da? txekorra, Bai, erraza Txuleta. da, bai? Txuleta, Esan du, txuleta. zuzen. Uf, Gidatzen ari zarete? Nortu dira? Bai, autobus gidaria Ez da eta autobusa? taxista eta bezeroa. Makinista eta tax, gidatzen ari zara. bai. kamioia, Kamioilariet, taxi. furgoneta, kotxea. Autogidaria eta... Autogidaria. Zer esan duzu? Furgoneta. Ai! Autosaltzailea. Eta eroslea. Bai, hain Helene, koordinazio pixka bat ere falta izan zaigu. Biak auto barruan sartuta. Nor saltzen du hemen. Eta gero labe zomorroa. Labetik abiatu gara. Bale. Ikasen pixoetan labe zomorroak ere izango dira askotan. Ba, bakarra, 20 puntu. Bueno. Hortxe dago. Umetako euren ametsa baitzen miluzera etortzea. Bai. Barruko umea atera eta antzerki pixka bat egingo dugu. Bai. Guazen, bikote, uxu bendik aleku hartu. Jon Asier bezaldean. Bitaldeak ere oso ondo. Ea iruko bat, osatzen dugun, denbora. Txaron, Pentsatu horrena. Markatu. Eta hasi orain bai. Grapagailua. Oso ondo. Hola, gari. Jateko. Ia ba. Lentejak, babak. Bez. Endika nola? Utxerua. Ajauzi, janakin zikindu. Atxoixua. Daiolia. Rasa. Beltza. Urreaz pikua. Ez. Ez, iztarra. Beltza, Baltza. bai. Mantxa balta txipiroiak. Bai. Oso ondo. Presentadoria, ez, bertzola isa. Bai, bertsolaria. Eta? Eta operakoa. Kantatzaia. Opera desaria, bikain. Oso ondo. Hola, gari. Munduen egongo da gauza berek txipiroi batzu baino. Ba, ze honak, Ze honak, ez. Ondo. Ondo. Zait endika, emintzioak bertsolari izateko, emintzio gutxi. Noski, horrela nahiko... Zura estatikoan, ondo egin Ituta da. nago. Nik berez Ondo. baiak indu dara imintzioa, Naiz oso opera... Bai, egiten ondo, asmatzen ondo, bai. Baita ere. Aupa, merezitako 60 puntu zuen zat. Bikain. Ai, txipiroiak esan eta... Bueno, ni Bai. gabonatan jaten dut, Ose, orain, claro. eh? Bai, ze honak, ze Oso honak. onak. Jon Asier, beroglifikoen txanda iritsi da, eta baditugu prest, parrillan, zeuentzat. Erregabe, Bai, bi eroglifiko gozo-gozo. Lehenengoa badator, denpora. Gabon egunean joango gara. Iara. Gaboneta, ez. Belena, ez. Ez. Beethoven, Ez. hori, ez dizu. Ez. Hola, azkena. Bai, eh, azkena ez, baina Azken, nora. azkenera. bukaera, Bestera batera. urte berrira, Urte zarrera. gabon zarrera. Behar dugu izena. Jo, ni idea. Bueno, filosofo bat, agertu izen zaigu, batzutan eroglifikoetan, Kant da. Kant da, ikasiko dugu bere izena, oso guapu edala iruditzen zait. Bai. Bueno, Kant, filosofo Eta zara bizkorra, izateaz Eta gain. bizkorra, bai. Atzera doa. Hilarako atzera, kantatzera. Etzan samurrena. Egia esan, ez. Eroglio zer? Zer da, Grange bat? Uste dut ez dela gamonzalea, Ez, Horregatik, Grange gabonak bata. gerturatzen diren bezala eroglifikok ere zaildu egiten Gaur dira. kontuz, eroglioren Animo. azarrearekin, Animo. bale? Jon Asier, bigarrena, denpora. Mendian ikusi nuen. Mari Domingi. Bale. Hori bai, Horra, Mari ikusten dugu, eta Mari do, eta minotan gi hori. Mari do, min, gi. Oso ondo? Joden zarete, etxez etxe, kantatzera eta Aspaldi ez. Ahotik Aspaldi ez ez. dagotortako ez. Gabonetako abesti bat gustokoena. Oleo lentzero. Alaken? Nola dio, Asier? Gabonetan, noi hogeita lauen. Vale, Jon, oleo lentzero, nola dio? Oleo lentzero, oleo lentzero. Zora garria, 50 puntu bikote. Unki garria, Errezitaldi! Bai. Etxean ere, gozatu hartuta. Hain izelene? Bi asmatzea dituzue, abesti zatitxoren bat. Ikusiko dugu. Ikusiko. Bueno, horren asmatu. Ikusiko erogliok merezi badau. Gu abesten jartzie. Bale, neskak, sorte hon guazen, lehenengoa, denpora. Olentzerorentzat da... Gu... Bai. Gur... Goizen zer dau? Urrainak. Ez, zein.
Atune. Bai, egin? Gutune. Vale. Gutuna. Bai, vale. Askotan erartzen zaigu nizu, gu kasunetan atuna silabaka. Harik ez, gu, tuna. Osan da? Zeskatu zuie, gutunean? Zer jarri zuie? Sorpresa. Ondik pentsetako. Ja, esaten baduzu gero ez du ekartzen, Bai. Eskatu zakua. Zoriontasuna horre gauzek. Bale, neskak, bigarren eroglifikoa denpara. Norbait, sartu da. Tximinitik. Segi, tximini... Tximinizulotik. Tximinizulotatik. Ez, tximini... Tximinizulotik. Tximiniazulotik. Bai, tximiniazulotik, bai. Ai, txatxia! Tximinoa eta hori igaitxik aldetu, tximiniazulotik, bale? Bitik bi asmatuta, nola dio? Alaken, nola da? Ala pikula trulaire. Errespundela? Pikula trumba, Jesus Maria jainkoa zen. Egon puntu! Gehiago dira errezitatu zaleak hauek, abestu baino. Uxu, eta handik aeroglifikoak zen moduz, holan etxetik eta distantziatik. Etxetik ongi. Bai, Etxetik ongi. Hemen ikusiko dugu. Endika da espezialista? Igual ez duen esan behar bazpada, baina bai. Hora impresioa nire gain. Bera da Niko Endika. espezialista. Azkar, hori da gomendioa. Endika azpi ikusten dundana esaten azkar. Lehenengoa denpara. Beti ekartzen diate, Bola... ez da bola. Kanika. Bale, egin eragiketa. Kanika... Ikatza. Bai, Oho! osondo. Kanika ikusten genuen, kanikari eragiketa eginda, kan, ika, eta atza, ikatza. Osondo. Uxuren estrategia. Igual bera da, Endikari presioa jarri, Eta nila seixea goritzeko. eta zuk asmatu, bueno. Asmatu, behintzat. Bueno, a ver, Hori da garrantzitsua. Kasiko dugu. Bigarren eroglifikoa denpara. Gelerdian jarri dugu, Zu... bale, Mago... euskaraz? Merli... Mago... Aztia. Mastia. Venga, Zuaitza. osondo. Ondo. Zu eta aztia izpiloan alderantziz irakurtzen dugu, aitza, zuaitza, osondo. Ez zuek txantrean, etxez joten zarete abesten eta? Txiki-txikitan inoiz egin nuen. Eta ze abesten zenuen txiki-txikitan, Uxu, adibidez, kantu bat? Ba, alaken klasikoa, eta orain nahiago Alaken Raimundo el Canasteroren bersioa dietua duzue. Alaken, alapikula tumba ire, egun puntu zuetzat, osan dago, errumba estiloan. Bai. Zara! Zer makillajekoen? Noa? Juanito, no sé Bai, makande, bai, zait, rumbata. Entzaten da rumbata, ja. Akaso agertuko da saioren batean kantu hori gainera, beraz mundu guztia, orain erne, zazpikitxo bat iritsi baitzaigu ondarroatik. Oso ondo. Horretutik bertatik, bidali digu, eta orain izena, aitzole bidali digu. Antza, arraina online saltzeko zerbitzu baten berri ematen duen iragarkia topatu. Bai. Eta iragarkiak, euskaraz dio, gure baserriek produktua zaintzen dute itsasoko onena harrapatuz. Bueno, etorkizun luze batean espero, akaso baserrietara iritsiko da itsasoa, eta arrantza egingo da bertan, momentuz ez, baserrian baserrikoa eta itsasoan itsasokoa. Gazteleraz ez dio horrela, Nuestros arrantzales dio. Alegia. Itsasoa. Bai, baserritarrek arrantzatu ez dute egiten. Ez da intxarra bez, Ez? Gure baserriek produktua zaintzen dute itsasoko onena harrapatuz. Ez da intxarra bez. Bueno, orduan txalo ero bat, eta Bai. Zapiki erdi bat orduan. Bai, eta baserri eta itsaso uztarketa hori ondo. Ez gara guere mi jarriko, ez da? Ez, ondo dau. Elizondokoak zuek ondo? Orain arte bai. Bai. Orain arte bai. Lanbide heziketan administrazioa ikasten, eta administratu dute euren kantaldia esan dute. Antxon, guk abestuko dugu erdia bakarrik. Miluzeko esku, azera soilik. Bai? Presta dute? Honela dio. Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu. Esku honetan dago zure ondarea, txalo eroa, baina... Ez ikasi. Honekin ikasturtea ez da gainitzen, Urrengoan gehiago, bera ze serio jarri diren orain gainera. Jon Asier, eskutxo bat zuentzat? Komodina jokoan, hauxe lehenbizikoa, kuadrillako oiturak dio enuntziatuak. Sancho Peru eta Martin Antxon, Francisco Bertxio Simon. Oho, beste hit bat, zer eskutatu txamarra txartxo bat gabonetako abestian. Ze dizen, Pablo, Paulo, Peio edo Pedro. Pablo.
Erregotea. Peio. Ez. Paulo. Paulo. Francisco Paulo Bertxio Simon. Ai, hoi, kabareno. Oh. Raimundo egingo balu honen bertsio bat ere. Eskertuko genuke. Aurrera. Jon Asier. Nola esaten diote oiuari altzan, dangela, gankua, daitua edo ejua? Daitua. Deitua? Ez da zuzena. Gankua. Berriz ere errebotea, Uxue, endika? Dangela. Ejua dago, punturik ez. Apolitxe, jua. Bai. Wow. Mariah Carey. Urtean, zenbat dolar inguru irabazten ditu Mariahk All I Want for Christmas kantuagatik. $800,000, $1,000,000, $2,000,000, $3,000,000. 3 milioi eta erdi. Ez da imeste. Milioi terdi. $1,000,000. Uxu endika? 2 milioi terdi. Benetan. Horrela bai, Horrela pozik, gabonak Wow. usan dezio, Mariahari. Ia ba. Jon Asier aurrera. Ze abeslari da argazikoa? Luther Vandross, Ray Charles, Stevie Wonder, edo Marvin Gaye. Marvin Gaye. Kabitazin gaur, Luther Vandross. Jerzia osona, hango dazkue. Ikusten da argazkitik. Zu josiko zenuke, Helene, horrelako jertxeren bat? Guain diken ez. Horrenik ez. Eta esku askatu? Guain diken ez. Hori ere ez, bueno. Lana pilatzen ari zezigu, Jon Asier. Zenbat urrezko domina lortu zituzten guztira estatu batuek Tokioko Olimpiar Jokoetan? 20, 54, 39 edo 42. 42. Errebotea. 39. Oso ondo. I. Letra. Ai, ontsa kontrolitu nahi dana zauzitzen zeu. Ah. Hor letrak neuk esan bihot. Bueno. Ai, Esan. I. I. Horrela bai. Ale. Lanak banatuta. Ainize, Helene. Zeuri begiro, nahi. All I want for Christmas is you. Eskua. Askatuko dugu? Nahiko lan. Jon Asier, puntu batzuk, Zuzen erantzun da, Bizkaiko zein herri da hau? Zaldibar, Berriz, Mallabia edo Elorrixo. Elorrio. Kale. Berriz. Oso ondo. Oso ondo. A ber, esangote, orain, baitot. R. Ba, bikain. Lanak banatuta, zora da, bikaski. Ezkerrik asko. Tamarinduz. Horrendik ez dute askatu nahi? Kuadrillako oiturak, gogoan izan enuntziatua. Jon Asier. Ze markaren logoa da? Motorola. Alcatel. Energy System. Sony Ericsson. Energy System. Oi, ez da biltza fin gaur. Sony Ericsson. Mugikorrak eta... Ainiz, Helene? Gaua. Gaua. Oso... Gertu gabiltzaia, Nuntziatuak guarrilako oiturak... Aurrera ingo gu, Jon Asier. Musika. Haha. Azerretu dira, erori egin dira, barrez hasi dira, galdu egin dira. Katzi borreta, nola dira bestiak? Erori egin dira. Azerretu dira. Azerretu dira. Ze drama? Drama, egia esan bai. Drama gabonetako kanta baterako. Bidean erori eta... Ainiz, Helene. Bai. Gozen, kuadrilla goiturak nola dira esaldiak? Igande goizetako plana da larun bat gaua errepasatzea. Zuzena da? Haze plana, Oso do, bikain! Komo bina, Ainize Helene zuentzat. Oso ondo. Plana egin bai, baina inorre paitu gabe, Ia ba. Atzo zu, eta besteat... Aritzen zarete hortan? Bai. Bai. Hain izelen, bigarren eskua, zeuena, ematen zuen lehenengoa bezeuena zela, bai ez, hau da zeuena. Zer da gravitatea? Entzun?
Ibili beharko degu aurtengo neguan. Reau, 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 reak eta plau. Haudek. Aha. Nola jarraitzen du, elurra teilatuan kantuak. Euria, gozia, humoria, koloria. Humoria. Reau, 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 reak eta plau. Haudek humoria. Utzi ale batera. Bertsio jazzeroa, Goazenek eginda, ondo, polita. Letra agertua. Bigarren galdera. Zein urteetan izan zen Betagarri taldearen azken kontzertua? 2014, 15, 16, 17. 15. Uxu mendika. 2017. Osondo. Antzineten? Ez. Gertu. Te. Neskak nola esaten dute nahastu markina semeinen? Keroatu, kastu, kateatu, katranbilatu. Keroatu. Erregotea. Katranbiatu. Osondo? Zer zan hori? Hori gara bizkanaka. Ondo, segi, lanean. Beste galdera bat. Zein da argazkiko aizkolaria? Laiene pikabea, Uxuan Zorregi, Nerea Sorondo, Nerea Arruti. Laiene pikabea. Osondo neskak. Puntu mordo bat dira bazen, Urrezko puntuak goiek. T-U-A-E. Ari gara bizkanaka. Eta aurrera musikarekin. Elizondo dantzan. Bagoitza alde batera. Bestera. Norena da Snowman kantua. Mariah Carey, Ariana Grande, Sia, Kelly Clarkson. Siana. Segituan esan duzu, Osondo. Talea zara? Ez asko entzi, baina. Sia, osondo dau. Bai, ene. Igarten da txakolin batzuk hartu bat esela etorri aurretik, ziko ditzegin. Gabonetako espiritua, Iazki. Txalo gara bat Iazki, Zeran zan? Sinparta. Bai, ondo. Hain izan helene oso erne, Bai. Berriz ere askatzekotan? Ez. Horrenik ez. Zein simbolo falta da eskutuan? Mailu eta igitaia, erramu koroa, ilargi eta izarra, gurutzea. Erramu koroa. Errebotea. Gurutzea. Errebotea. Baina, Asier. Mailua eta egitaia. Osondo. Saiatuko da. Eskatzen saiatuko dira. Bazpa. Jon eta Asier. Zistua gora bota, listua gora bota eta buru gainean jaustea. Zalantzak, tarteko. Zuzena da? Osondo! Ua, Asier! Presiopean, Presiopean, baina komodina lortuta. Osondo. Uxue, endika, puntuz, ondo zabiltzate, komodin bat irabaziko bagenu? Primeran, hau zuen eskua, hirugarrena. Ez saiatu berarekin alferrik zabiltza, dio enuntziatuak. Jingle bells, just jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse Yes. sleigh. Hau. Ingleseko klasik, hasi dut. Bai, benetan. Bai. Ingeleseko klasean, zenbat aldiz entzun dugu, jingle, hitza. 1, 2, 3, 4. Listen and check. Bi. Bi? Lau. Lau? Hiru. Hiru? Oso erne, Jingle bells, jingle bells, Jingle all the way. Letra. Eta aurrera, usu hendika. Zein da dantzari dantzako dantza bat? Domingilo, gorulari, eskudantza edo binangoa. Gorulari. Eskudantza. Bigarren errebotea. Binango. Binango, osondo. Oh. Erre. Gozero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi, kalderantziz jantzi. Alderantziz, jantzi zer? Gona, zapia, oinetakoak edo txapela. Gona. Gona?
Buruzapia askatu erantzi, gonakan erantzi zentzi. Gain? Kuleruek, hobeto. Baita ere, Askoz plan hori, Uxue endika, erne biak ere, aurrera ingo dugu noski. Noren margolana da hau. Xavier Arribas, Mikel Bergara, Maider Urreta Bizkaia edo Sukru Karakus. Mikel Bergara. Errebotea. Maider Urreta Bizkaia. Sukru Karakus. Bai, horixe. Tolosan du estudio honek. Iba. Bai? Zeta. Eta zeta honekin, bigarren komoinaren bila? Ez, oraindik ez. Uxu endika. Zein hegaztik kendu dugu banderatik? Arranoa, loroa, txepetxa edo kolibria. Kolibria. Loroa. Loroa. Ui, Do. loro bat, Non, Asier? Zagutzen dugu bandera? Bai, biztaz bai, baino. Dominikan. Eta honekin askatzeko aukera? Ez, oraindik ez. Uxu endika aurrera ingo dugu, ba? Eta musika. Ikusi duzu ezela jorietan hartzaina. Hartzai txiki, hartzai handi, hartzai nukuleuna. Publikoa zoratu egin da! Ze musika taldek egindako da bertsio hau? Raimundo Elkanastero. Oh! Bikain, oso ona bertsioa, Alaken, alaken! Ze letrarekin, askatzeko aukera bikote? Oraindik ez, Ez saiatu, berarekin alferrik zabiltza, azalpenak dio, mantxut, lokuzioak liburutik ateratako esaldia da. Saiatu, probatu. Horri ezer esatea, airera mintzatzea bezalako xea da. Zuzena da? Alaken, alaken! Komodina zuentzat! Zuzendika! Bas, ondo? Olentzerok banatu ditu 3 komodinak, eta nela ditugu markagailuak 280 puntu, Jon Asier eta komodin bat. Ainizaren Laren eta komodina, Laren da 60, Uxu endika eta komodina. Bos, ondo? Abantaila puntu gehien dituenak momentu honetan, baina ez zerraz erabakita. Jon Asier, lehenengo errondan zein da zuzenan galdetuko dugu? Korapilo motak. Kastraki, 8, erresa, klabua, 9, zirujauarena, tximeleta, margarita, arrantzalea, karrika, prusika. 8, erantzun zuzen 3, oker? 8. Marinelek zein eskalatzaileak erabiltzen dutena. Klabua. Klabua mastan korapiloa egiteko erabiltzen da. Bai, niz eta lehene momentu, zerrondatik kanpo geratuko dira, lehenengo itzulera honetan, Uxu endika. Tximeleta. Oso ondo. Jon Asier. Zirujauarena. Bi sokazati elkarri lotzeko erabiltzen da. Uxu eta endika. Erresa. Ogi mota bada. Errondatik kanpo Uxu endika, Jon Asier. Arrantzalea. Ondo. 40 puntu ditugu momentuz, hartzeko aukera edo aurrera goaz. Seitu. Beste lasmat. Karrika. Bisoka, modu oso seguruan lotzeko teknika. Hau basuek. Jon Asier. Kastraki. Pena. Greziako herri baten izena da hori. 9, margarita, prusika. Bestagu punturik, banatuko lehenengo errondonetan geunden moduan jarraituko dugu, eta bigarren errondan, Ainiz Helen ezeruk erantzuten hasi, eta dirua dira. Lund, zena, jena, dolarra, juana, ojodu, taka, errupia, birra, dirhama, koroa. Dolarra. Bai, noski. Uxu endika. Koroa. Jena. Japonian. Ainiz Helene. Dirhama.
Herri arabiarretako zilarrezko txampona. Errupia. India, Indonesia, Nepal, Pakistan, eta bar. Joana. Txinako herri errepublikan. Lund. Suediako hiri bada hori. Neskak. Uxu dika, bi eta bi momentu honetan. Irra. Etiopiako dirua. Komodina. Jon Asier, begizek atera biherrien komodina. Haupa zuek. Taka, 150 puntu zuentzat. Uxu dika, komodinarekin hortxe jarraituko duzu, hainiz lehen epe bai. Ia zer gertatzen den, 3. errondan, Azpeitian daude. Lamuza jauregia, Antxieta jauregia, Izarraitz igeri elkartea, Enparan dorretxea, Madalena Baseliza, Ima Zanaiak kalea, Oñatz, Lapitze, Ibaieder urtegia, Soreazu Antzokia, Larrañaga baserria. Larrañaga baserria. Urrestiarako errepidean. Izarraitz igeri elkartea. Ondo. Soreazu Antzokia. Antzokia. Izan ginen bertan? Bai? Madalena Baseliza. Enparan dorretxea. Urola Ibaiaren alboan. Antzieta jauregia. Erdigune historikoan. Komodina. Komodina erabili. Osatzeko taula ez du balio izango baina, jarraitzeko jokoan bai. Ibaieder urtegia. Jon Asier. Ima Zanaiak kalea. Iruñako kalea da. Eta bituzte gertatu den sorpresa iniz Helene. Komodina. Komodina erabiltzeko aukera daukazu, Eta tablako puntu denak, seguntzak. Oñatz, auzoari, eskera 150 puntu, hainiz Helene. Eta erabaki horrazken jokaldi guztia, 140 puntu, Jonek eta Sierrek. Hainize, Helene, 540 bar, 160 Uxue, endika. Azken segundor arte, Jon eta Sier bizirik egon gara, baina bukatu da, honen bestez, 15 saio egin da, zebikotean. Aurtengo demoradiko, mitoetako bat, zalantzari gabe, Jonek eta Sierreko sautako bikotea, zer moduz bikote? Ondo. Bai, pena pixka bat ere, bai? Aurrera egitekotan ginen eta? Bai. Baina orain atzera begira jarrita, esan dakoa, 15 saio, segurako lana egin duzu, final mordoa jokatu, 2.500 eta 25 euro ere pilatu ditugu, zakua falta, baina, eskupeko onna daramago etxera, diru horrekin, Asier? Ba, Asturiasia viajat. Katxopa jatea. Elkarrekin joango zarete. Alegia, Miluzek ez du eraginik izango harremanean, aurrerantzean ere lagun hori izaten. Indartzeko baina izan du. Jon Asier, zuek badakizu jorain, klausula bat daukule konfidentzialtasuna. 15 saio eta gero, ja sekretuan atako zielako barrokuek eta pasilloak eta. Ze moduz izan da udana barrotik ikustea torremazte denbora gotien? Kantzauta, baina ondo. Bai, politxa. Guarriako gaia posibles baina, así que... Bai, ez da? Bai. Eskerrik asko, bikote. Kalean famak ere jarraituko du, Asier, beraz. Eitxi goiari. Mila esker, etortziarret! Ba, berrikuntzak, jaun Andreok. Miluzeko maien inguruan, hainiz Helene, aurrera egin da noski, Uxu, endika? Txikitako ametsa betetzen hasi, eta aurrera egiteko aukera izan dugu pozik, ez da? Oso pozik. Oso pozik. Bueno, orain pozik bai, Erne ere bai, sokatira datorreta, puntu gutxia horrekin sailkatuta, zuek izango zarete. Erantzuten lehenbizikoak. Zein zan, entzun dut sokatira kanta berrizeako la. Proiektua da, bale. Soka, tira, soka. Bale. Bai, orain ere nahiko berde dago egia zan. Komposatzen, zari. Raimundo Elkanaster hori mesez, egin bertxio bat. Bertxio azkarra da, Bizkor, Erne eta Ozen erantzun mesedez. Bikotek hartu lekua, sokatirara goaz.
Denbora. Nola esaten zaio animalien gaixotasunak eta zauriak tratatzen dituen zientziari? Albaitaritza. Bai, nola deitzen diogu antolaketa politikoen berri ematen duen mapa motari? Paso. Mapa politikoa. Italiako zein ogi gozo janoi da bereziki egu berri edo urte berri egunean? Roskoia. Panetonea, zein gai jorratzen da Lore Ostoak podcastean? Kultura. Musika, zein da guraizearen onomatopeia? Kris-kras. Kris-klas, kras-kras, ondo bai. Zein zen ETV bateko itxiliburuak saioko aurkezle nagusia? Azkaraguren. Zuzen. Jarraitu kanta, ator. Utiletzera. Bikain. Zein musika mota egiten du Odei Barrosok? Rapa. Oso ondo. Zein koloretakoa da Mari Domingik buruan daraman txuntzurroa? Zuria. Zuzen. Zein kiroletan aritzen zen Gabriel Espartza, Nafarra? Atletismoan. Taekwondoan. Zein animaliaren egala ikus dezakegu Ternua markako logoan? Balea. Balea. Bizkaiko zein herritan aurkituko duzu Arginetako nekropolia? Mungian. Elorrion, ze eraman ohi du Olentzerok etxeetara gaizki portatzen bazara? Ikatza. Zuzen. Ze musika talderen azken diskoa da Aben Zirkel? Nogen. Beste zein izenekin ezagutzen da Gasteizko Arte Garaikideko Euskal Zentro Museoa? Arte Museoa. Artium. Norekin batera zuzendu zuen Telmo Esanlek Aupa Etxebeste filma? Asier Altunarekin batera. Hain izarene. Lástima. Ramatu baitu? Bai. Zokak gaur be, finalik ez, gaurko egunien, bai, ondo, sailkatuta, eta azken momentuan, zelan etorreko zari, urrengo miluzen beteranuen leku hartzeko gogotxu, indartxu? Gogoekaz, bai. Seguru baiet. Hainize jo nahi du Bilbora? Ja, Santomazak eta... Prisa, ez da? Karo, horregaitik Apurtxu bet, bai. Ba, ondo pasa! Neskak, apa! Honek Gabon kutsuko kondaira bat dirudi. Kuxu endika umeak zirela, miluzera joan nahi dugu. Ez zuten lortu, baina iritsi dira. Eta finalean dira! Zer bonita! Ondo! Pentsa! Hau izango zara, ipuñeren amaierona. Pentsa San Tomas egunien banatzen dulet irutze bat, emetik. Entzun, gauna tatoz, ze plantako zu, 24 Gabon gauien neugaz kantatu behar zu. Zalantzari gabe. Egu berrietan, zuk badakizu, baina etxekuek agian ez, programa bereziak izango ditugula famatuekin asteo zuen, eta hurrengo astien umiekin orduen programazio berezia dator miluzen bai, Gabonak direla eta oso ondo pasatzeko... Momentu oso berezia datoz. Basmu edako. Eta polita datoz, momentu berezia uxu endika hau bera ere. Finalaren atarian zuek pozik, ez da? Oso pozik. Ametsa betetzen. Bai, betetzen. Betetzen. Ze amets nagusi badago, betetzeke. Eta hori da zakua. Erne, gaur, jokoan ditugu, 62.008 euro! Bikain. Eta Gabon espirituarekin bat eginda kantuan asko ez, baina. Elizondotik, lanbidezik eta gure ikasleak. Osondo. Bueno, etxien! Entzun! Tabernaren baten egongo da miluze hor jarrita, aplikaziorako momentu dalako, zuek atara, telefonu eta ia tabernako nenan, hor da? Erakutsi harro, ez da? Claro. Azkarrenak eramango du hemen saria, usu handik zuek zuzentasunak eramango du saria, eta zaku hori, sorte honon, Ni esker. basari egu berri zale, Gabon zale? Gure da gutxiago. Bai, Baina berez. Bueno, mundutik bueltatxu beto behar dugu, Usue, endika, Gabonetako pertsonaiak dira. Denbora. Det Moros, bai edo ez? Grila. Olaf. San Nicolás. Oteioso. Puka. Apalpador. Nahuelito. Befana. Ollancana. Tío de Nadal. Egiaztatu egingo dugu, 11koa jarrita. Bi akats, bakarrik.
3 akats. Bi akats. Ja. Igual. Pasene, gusta. Bai. Bai. Venga. Bai. Uxi bendik azken segunduak. Eta denpora. Urrezko galdera, uxuetan dika. Hauetako bik aurrak jaten dituzte. Denbora. Zemuz? Bueno, harrituta. Aski gaizki nik uste baina. Harrituta bi bakarri zudelako gaizki. Asera oso nahi izan da? Bai, gero ezakit, okertu dugun edo hobetu. Gabonetako pertsonaia da Tio de Nadal. Uxuen non kokatuko zenuke? Katalana ez da? Zuzena da? Hori da, eguberritan opariak. Banatzen dituen aurpegidun enborra, kagatio. San Nicolás, bai? Santa Clausen jatorria dela esaten da, 4. mendeko apezpikua. Zer erra, Olaf, ez da? Let it go, let it go. Frozen, filmeko elurretako papila. Grila bada? Islandiako mitologiako pertsonaia Gabonekin lotzen dena, bai. Ote Joxo. Baiezkoan geratu zaigu, zuzena da? Japoniako olentzero. Bai, bizarragaz. Ez dakiz zer duen. Begiratu egin behar. Puka. Ez ezkoan. Jarri digu, ez ez dinosu. Seguru, Bai. Zer dala? Neska marrazki bat, emakume bat, ez? Olako... Ez da, marrazkitxo bat. Puka ez ezkoan daukagu, zuzena da? Bai, ongi dago. Mitologia zeltako izakia. Pues badago beste zerbait olakoa, Fijo, bueno, hori beste horrengoan bada, erakutsiko izago. baina- Nik uste baiet. Bagaitu, oso seguru esan dut. Oiankana, ez. Zuzena da? Mitologia kantabriarrean, kobazuloetan bizi den Basa Andere beldurgarria. Ondo? Befana. Bai. Italian opariak banatzeaz arduratzen den sorgina. Italiako Mari de Mingi? Hori da? Sorginez. Bueno. Mari de Mingi ez da sorgina. Det Moros. Baiezkoan utzi dugu? Aldaketa zuzena? Errusiako aurrei opariak banatzen dizkien pertsonaia. Apalpador. Ez da, Gabonetako pertsonaia. Zuzena da? Lastima, apalpador bai, Galiziako Gabon giroko pertsonaia, eta Nahuelito Argentinan, Nahuel Huapi lakuko ustezko munstroa da Gabonekin. Loturarik ez duena. Oso ondo, baberrondo €25 momentuz, baina 1.000 euro irabazteko aukera. Urrezko galderaren erantzun bikoitza zuzena baldin bada. Bik aurrak jaten dituzte. Oso dieta ona Gabonetarako? Bai, xamur-xamurrak. Oiankana, zuzena da? Bai, Basa Andere beldurgarria aipatu dugu.
jaki gustokoena... Aurra bera omen da, Erne? Kontuz. Kontuz. Aurrok, kontuz. Bueno, Nahuelita un monstro bat ala esan dugu. Aurrak, jango balitu, 1.000 euro. Ala bedi. Nahuelito, 1.000 euro jokoan urrezko galdera, zuzena da? Grilla, zen erantzun zuzena Islandiako mitologiako pertsonaia, baina txarto bordatzen dien aurrak bakarrik. Besteak lasai egon. Eta Uxue nik azuek ere lasai, eta pozik egoteko moduan 225 euro irabazita. Urrengo urtean ikusiko dugu elkar. Haupa bikote mil esker. Etxeko guztei gogonatu pertsonaia famatuekin lagun bereziekin bueltatuko garala. Eta etxeko txikiekin ere bai. Eta txikiekin ere izango ditugula. Miluze bereziak oso ondo pasa gabonatan egu berrian guztioi.